keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Gure indar diplomatikoak oso ahulak dira, Brigadismo asko egin dugu eta diplomazia oso gutxi. Argi dago, behin onartu egiten dezula, jendeak bozkatzen duela zuk onartu egingo dezula, zure posizio politikoa askoz ere indartsuagoa da. Beraiek badaukat ez mugitzea, baina ez badira mugitzen, zure posizio askoz indartsuagoa da. Niretzat hori da alde bakartasunaren zentzu nagusia. Orokorrean guztio gaude gatazkagatik oso identifikatuta termino partidarioetan eta ez politikoetan. Ekonomikoetan argi dago krisiagatik, baina begiratzen baldin badiogu sakonago, gure dekadentziaren edo dauzkagun arazoen, Espainiarrek dauzkaten guztien edo Europar kontinentean dauzkan horrena da, pobretze bat ez soilik termino ekonomikoetan baizik eta batez ere politiko eta kulturaletan. Gure lana independentista bezala izan beharko luke aberastasuna handitzea. Eta horrekin batera horrek ekartzen du iraultza kultural bat edo iraultza politiko, iraultza demokratiko bat. Askoz ere gizarte hobeago bat sortu dezakegulako, benetan onartuta herri honetan ze jende bizidan, ze pentsatzen dugun bakoitzak, ze irakurketa egiten dugun historiaz eta batez ere ze proiektu daukagun etorkizunera begira. 1, 2, 3.